Tanzaniako albisteak galderak lehenengo patatetan gero bi aldiz moztu. Eta soinua entzun zuten gero berriro garbitu sakon kristau istorioa. Gatza eta azukrea jarri eta bat zeroeko nekearekin nahasten duzu kajuna maionesan eta. Frijitu frantsesez, 3-2-1. Patata xerratu eta bi aldiz moztu zure abiadurarekin gero bakarrik berriro sakon. Tanga. Kristau istorioak gatza eta. Efektu positiboak eta amarreko nekeak kupean eta erizainan. Jan eta izan pozik. Ez nago pozik lehenengo patatetan gero bi aldiz moztu. Eta soinua entzun zuten gero berriro lehortu oso sakon. Beraz, gatza jarri nahi dut bat zeroeko nekearekin nahasten da gorrotoan. Eta erizainan pozik zaude galderak dituzte patatak mozten hasteko orduan. Bi aldiz moztu eta triste lehenengo gero berriro lehortu. Nahasten da. Bat zeroeko nekearekin. Geroago ikusiko zaitugu eta geroago zerbitzatuko zaitugu.